Ongi etorri jakindunera. Gaurko bideoan, marruskadura indarrari buruz hitz egingo dugu eta kontzeptu bezala, marruskadura indarra zer den ikusiko dugu era simple batetan. Hasteko, bere izenak dioen bezala, marruskadura indarra indar bat da. Ezagutzen dugun beste indarrak bezala, pisua bezalakoa edo kotxe batek aplikatzen duen indarra bezalakoa indar bat da, eta hori dela eta Newtonetan neurtzen da. Baina indarra oso berezia da, ezaugarri konkretu batengatik, eta da beti desplazamenduaren aurka doalako. Hau da, beste indar bat eragiten ez bada, marruskadura indarra ez da sentitzen. Norbaitek armairu bat bultzatzerakoan adibidez, bultzatzerako orduan sentitzen da lurrak eragindako marruskadura indarra kontrara. Armairua geldi izten bada, lurrak ez du indarrik egiten, marruskadura bezala. Orduan, marruskadura indarra beti izango da desplazamenduaren aurkakoa. Eta oso erabilgarria da lanaren kontuan, lana kontuan hartzerakoan. Ze, ikusi gendun bezala beste bideoetan, lana desplazamendua bere indarra da. Beraz, desplazamendua eta indarra aurkakoak direnean, marruskadura indarra gertatzen den bezala, lana negatiboa da. Orduan, marruskadura indarrak eragindako lana beti negatibo izango da. Hori kontuan hartu. Zeran definitzen da marruskadura indarra? Marruskadura indarra, FR bezala ezagutzen dela, gazteleratik datorren rozamiento bezala definitu zen bere egunean, eta orduan erabiltzen dugu euskeraz ere FR bezala, fuerza de rozamiento. Baina marruskadura indarra, FR, izango litzateke marruskadura koefizientea bider gorputzak sentitzen duen normala. Vale. Ikusiko dugu lehenengo zer dan marruskadura koefizientea edo mu letra greko hau. Mu, marruskadura koefizientea, bi eratakoa izan daiteke. Naiz estatikoa, naiz dinamikoa. Izenak dinoen bezala, estatikoa erabiltzen da gorputza geldi dagoenean. Ez bada lortzen gorputza mugitza, marruskadura koefiziente estatikoa kontuan hartu behar dugu formulan sartzeko. Baina gorputza ja mugimenduan badago, orduan marruskadura koefiziente dinamikoa kontuan hartu behar da. Zein da honek biak betetzen duten ezaugarri bat? Marruskadura koefiziente estatikoa beti dala marruskadura koefiziente dinamikoa baino handiagoa. Hau, nola sentitzen dugu bizitza realean? Azten bagara, armairu bat bultzatzen gure indar guztiekaz, asko kostatzen jaku. Baina ja lortzen dugunan armairua mugitzen, indar gitxeago egin behar dugu mugimenduan mantentzeko. Hori da, hasieran, marruskadura koefiziente estatikoa handiagoa dala sartzen zalako kontuan, baina ja, mugimenduan jarri dugunen armairua, koefiziente dinamikoa hartu behar dugu kontuan, txikiagoa dela eta ja indar gitxeago egin behar dugu armairua mugimenduan mantentzeko. Marruskadura koefizienteagatik, marruskadura indarra txikitu egin delako. Ondo, badakigu zer dan marruskadura koefizientea. Baina, eta normala? Normala da, zoru batek edo zer horma batek edo zer gorputzaren aurka dagoan edo zer eragiten duen indarra gorputzaren pisuaren aurka. Hau da, gorputz batek pisua sentitzen du beti, gravitateagatik. Baina, normala ez bazegoan, lurran dagoan kutsa hau lurran egotagatik, normala ez bazegoan, berantz jauziko zen. Normala da lurrak gorputzaren gainean egiten duen kontrako indar bat. Baina ezin da pisua baino handiagoa izan bez. Pisua baino handiagoa bada normala, gorantz jongo zen gorputza eta flotatzen hasiko zen. Ez luke logikarik ukiko. Beraz, normala eta pisua berdinak dira zorua zuzena denean. Zorua plano inklinatu bat bada, eta kutsa bat jartzen badugu plano inklinatu baten gainean, ja pisua eta normala ez doiaz norabide berdinean. Baizik eta angelu bat sartzen da kontuan haien artean, eta ja ez dira berdinak. Baina gure problema simpletarako, zoru zuzen batetan, pisua eta normala berdinak dira. Momentuz. Beraz,
marruskadura indarraren magnitudea aldatzen da koefiziente honegaz, ezberdina dalako, adibidez, izotxan koefizientea oso txiki izango da, horregatik gauzak irristatzen dabe, eta normala aldatzen da objektuaren pisuagaz. Hau da, gehoz eta pisutxoago izan objektu bat, marruskadura indar gehiago sentituko du. Eta logikoa da, gehiago kostatzen da mugitzen armairu handi bat, aulki bat baino. Eta beno, honegaz marruskadura indarraren kontzeptua apur bat argi geratu egin da. Eta ja, bideo batetan ja aurrerago, azalduko dugu marruskadura indarraren detaile gehiago eta ariketatxoren batetan ikusiko dugu zelan erabili behar diran hemen ikusitako gauza guztiak marruskadura indarrarekin zer ikusi duten ariketak ondo ebasteko. Beno, hau izan da guztia, espero du gustatu izana eta gogoratu. Webgunean naiz YouTubeen jarraitu jakin duen.